Gabon, Bizkaia pilotalekutik, Palaz, Binakako Ligako lehendabiziko jardunaldiko partidua eskainiko dizuegu, une batetik bestera, Urkijo eta Ibargarai izango dira batetik eta Altadil eta Imanol bestetik, bi bizkaitar eta bi nafar nahastuta, gurutzatuta, partidua beti bezala bost setera izango da, irura, laura edo bostera izan liteke, hiru set irabazten duen bikoteak lortuko ditu 3 puntuak, eta oraintxe bertan hasi da neurketa. Lehendabiziko tantoa ikusten ari gara, potela estarrean ezin sartu Urkijo, Imanol. Txokoan baztertzea izan da helburua, Altadilek ezin izan du, txapazpira joan zaio, lehendabiziko tantoa gorri, bat eta huts, Mikel Ayerbe, Gabon. Bai, Gabon. Bueno, txapelketa hasi berria, 6 bikote zarete, rankingaren arabera egindakoak bikoteak, eta ilusioz pentsatzen dut guztiek ere lehendabiziko jardunaldietan. Komediak edo izango dira puntu gutxi biltzen dituztenen artean. Bai, hori dek, bikoteak ala indizki rankingen arabera, eta bueno, lehen gurtian Lujan gehatuan lehen da bizi, azela ditan da fusto aurrela ditan, eta bueno, gurutzatuz, azkenean, bueno, bikotean nik uste dira nahiko berdintzuak, ni pare bat emango nixian hor favorito, bai fuston bikotia eta Altadil Imanol, baina bueno, ikusiko ju nola azteken, da bakoita zen momentutan zioken, baina bueno, ni parekatu zan barra, eta bueno, ni nire bikotia gine guztua gorka momentu oso honian ziok, eta ia, jakin da, bueno, lan oso txarra sekaula da bikote handila da bela paren, baina bueno, nik uste galtzeko gutxi azkaula eta irazteko asko. Gartia eta Ayerbe da bikoteetako bat, Bega eta Lujan, ikusten ari garen bi hauek, Fusto eta Garma eta Gaubeka eta Larrinaga. Lehendabiziko tantoa gorri izan da, bigarrena ere bai. Setak 12 tantora jokatuko dituzte, beti pelota berarekin, lehendabiziko 2 setetan. Ibargarai. Sakea nahiko arroa. Ona, luze, bikaina, sakia. Aspaldi argaltzen hasitzela ikusi genuen Ibargarai, baina hainbeste argaldu zenik, Mikel? Ba, ez genia inork espero, Zugarri 40 kilo botaizkik. Eta bai, ez genian uste danak horren beste jaitsiko zanikan. Uste genian 85 inguruan gehatuko zala, baina 37 eta uste genian pixkat hartu berko litula pixkat, 5 kilo edo. Baina bueno, beha esateik ondo aurkitzen dekela eta ikusiko, frontoian geho ze rendimendu matiken. Lehendabiziko tanto egin dute Urdine, bigarren orain gaizki sartu baita Josu Urkijo. Bigarrezkan uste indizki Josu. Imanolek berriro ezkerrez zabaletik ateratzeko asmoa du. Horrengoa barru aldera, ezkerrez sartu da Urkijo. Altadil. Imanol. Eharra pelotaka da. Bien tartean bote egin eta ez du inork eramaterik izan. Partiduko lehendabiziko berdinketa 3-koa. Bai, presenta aztartian egu genin presentazitua txapelketan eta dana pelota jan hartzen gehan behintzat fusto eman genian lehen gurtean behaiek txapela irabazi zien. Bai, Altadildan ere kontra finala irabazita. Eta aurten behaiek, favorito zela behaiek jarri gen isi, baina geho ia danak esan genian Altadil Imanol bikotiare oso indartzu da. Udara bilak oso ona eukidie, eta nik uste jat pixkat elkarru lertze baitu bikote oso indartzu ingo dela. Laugarrena Urdinentzat, 4-3. Erreskadan egin dituzte 4 tantoak Altadilek eta Imanolek.
Bilboko ezkerrak txokoan luze jarri. Ibargarai, Imanol, beti gora jota. Urkijo. Altadil. Zabaldu egintzaile Urkijori, ederki bildu du Altadilek. Ibargarai, Altadil. Ondo Aritz, pelota bilatzen aidek. Eta hortik arrisko handia du Imanolek. Bai, Onerako eta txarrerako. Bai. Indar gehiegi, ezker horma ikutzeko. Hortik bipareta botatzen ere badaki, baina orain indarra handia eman dio. Eta ez ustean, ezker horma ikutu dio hormak. Pelotak. Bai, kostazako Imanolei, nik uste jat gehien behaiko zauzakola, frontoi motxea edo frontoi honta pixkat jartzia, baina azkenengo 3 hilabete hauek ja oso nivel altuan jogatu dik. Bai, deportibotik honeago aldaketa etzian ondo hartu. Kuadroko pilotari guztiak egokituta daude Bilboko Bizkaia pilotalekura. Bai, etzian espero, etzian Aritz hartuko zalakuan. Batzuk badira palazale amorratuak, pala dela eta frontoi luzean jokatu behar dela esaten duten horietakoak, baina beste askok Mikel eskertu dute frontoi laburren ikusten den bizitasuna. Bai, nik uste ja, ez, azkenian bakoitza bere iritzi jadik eta hortan ezin gaitu sartu, zeinek gehiago gutxio gustatu. Baina nik uste jare guri behintzat eta telebistan emateko adibidez askoz ikuskizun gehiago, emateu peloteo askoz luzeo dezebestik eta lauro saltza gehiago partidu dituk. Sakez falta egin du Ibargaraik, Imanolen txanda izango da orain. Amarrian bote egin da. Eskatu Ondo, Xabi. Ibargaraik. Urkijo. Earki Josu. Beratziterritik ezkerrez. Atzelari Nafarrak, Imanol. Hortxe du Josuk. Gurutzetuta min egiteko, baina ez du behar bezala gozatu. Ibargarai. Bai, keja Juan Imanol. Bai. Traba indiolako, bai. Ikusi dugu, pelotaka da bat, ia gogorik gabe jo duela. Bai, baina gaina gero ez da bida txik bat egudi, honea bintza ez zile bukatu. Ibargarai, ezin eraman. 6 eta 7. Bi berdinketa izan ditugu, 3 eta 4. 7 ere egin nahi lukete urdinek. Sakea Imanolek aterako du. Urkijo. Imanol. Urkijo goiko posturan. Imanol, azpitik. Este garra hori ondo Aritz. Ezkerrez eraman analizan du. Urkijo. Hori kanpora. Bai. Ez. Bai, bilak... 8 eta 6. Tokia hartu ezinik edo dabiltzala ematen du pelotariak. Bai, Laurak ez ditu kai pelotaka da un gutxi ikusten gaitu. Danak eukar samarrak eta ez ditu kai hola oendik ez ditu partiduan sartu. Ibargarai. Imanol. Ondo Josu. Tanto izango da. 9 eta 6. Bai, gero ikusin berre, urdinak danak favorito ematen genin da, baki gero presillo horrekin jakin inberde jokatzen.
askotan gertatzen dek, favorito geho presillo horrekin, bai galtzen azte bai, edo pixat okertzen azte bai, ezkerka da. bai, dotore. Ezkerrez pelota boterik gabe harrapatu du. Duen guztia eman dio erratzukoak eta txapa gainean. Bai, ez di botiken. Gelditu egin da pelotari lurrean. 10-6 alderik handiena oraintxe dute gorriek. Urkijo. Guantxe segatega aukera zeta bukatzeko pixkat utzitze bai, bentaja. Errebotean. Oso boten laburra egin arren. Ederki sartu da bai. Ibargarai. Kanpora hori utzi egin du bai. Baina errebote oso zaila eraman du Ibargarai. Bai, berak haindik eta oso ondo sartuek gorputza hor lotan belan. Oraindik garaiz daude urdinak lehendabiziko 6 hau salbatzeko, baina asko aldatu beharko dute. Bai. Orain arte ez Petirari, ez Aritz, ez eta Imanol ere. Bai, gorrilla txukunxio dituk. Bai Xavier da bai Josu, nik Arra Aritz, defentzan lan honen dik, baita Josuke. Erasoan orain, Altadil, Urkijo, Altadil. Oantxe, guzu pixkat pelotaka da. Ibargarai. Imanol. Bote egingo dio. Bai. Hori zabaldo egin zaio Josuri. Imanol. Ez gozatu. Ondo, Xabi. Eskubiz ezin Imanolek. Bakarra falta zaia lehen da biziko puntu eskuratzeko. Sistema honek ere beste gauza on bat badu. Set adina puntu lortuko dituztela bikoteek. Hau da, gaurko partidua bikote batek 3 eta 2 galtzen balin badu. Ez da punturik gabe etxera joango, baizik eta 2 puntu eskuratuko ditu 2 set egiten dituen bikoteak. Hori ez du txarra, Mikel. Bai, bueno, nitxo gozoa doz, Azkenian bikote batek leheno itzaiten gaitu galdageletan da 5 partidak 3 eta 2 galdu ezkeo nik uste ja sartzeko aukera ondila duzko zitula 10 puntu bin. Eta etzekeat, partidotan agalduta final horreko eta sartziare etzaiak oso justu irutzen. Bukatu da lehen da biziko seta, 12 eta 7 gailendu dira gorriak. Ez diet, esaten nik 3 eta 2 izan beharko luke honik, egian irabazleari beste punturen bat edo gehiago ematea lego edo gegaizki. Edo galtzaliari bat. Bai, edo bat. Bai, horre irabaztiak bizkat garantzia galtzeik, ezta? Edo galtzaliai premio gehitxo ematezako. Ba, gizu ez egin, irabazi ezin denean, saiatu biek azken egiten. Bueno, betire partidua sartuta oteko, da partiduai azken momentu arte, intensidade hori mantentzeko, ezta? Gaur punturik gabe, Urkijo eta Ibargarai ez dira joango, hortxe dituzu pilotakadak, 119 lauren artean lehen da biziko setean, 35 Ibargaraik, Imanoleko 33, Urkijoko 27 eta Altadileko 24. Beraz, atzelariek lan gehiago egin dute partidu hasiera honetan aurrelariek baino. Egindako tantoak, atzelariek 3, aurrelariek bat bera ere ez, eta galdutakoen artean gehien Altadilek 5. Imanolen sakea. Urkijo, Altadil. Ondo Xavier. Ibargarai, Imanol. Egarra, Xavier. Altadilek eman egin dio ezkerrez, goigoitik. Imanol, aukerako pelota. Ipareta egin eta tanto. Notore. Aritz egin dik lana, horreko pelota txarra eta
Hobeto ekin diote bigarren jokoari, lehen da bizikoari baino. Lehen da bizikoan 3 eta huts galtzen hasi dira, gero 3 eta 4 berdindu balin badute ere. Ibargarai, erantzun dio Imanolen sakeari. Altadil jokon ari da sartzen, poliki-poliki. Bai. Urkijok, bote egin eta gero, bederatzira Imanoli. Hori, kanpora joan zaio, Ibargarairi. Bai, efektu hartu ziok, frontizian hona indik, baina kanpoko efektu hartu ziok. Partidua jokatzen hasi, baina ordu erdi lehenago edo, hemen ikusi ditugu, 3 pala ekarri eta etorri dela beroketak egitera, nik uste erabakitzen ari zela, ze palarekin arituko zen gaur. Bai, askotan bi eurukite hor guztokoen da duda egiko zizkin da bazpare pelotak batzuk etortzea emate etorri direk eta ondo Xabi. Altadil. Hor notatze dituk, botatako kiliguak, zabalea eta guain oso erraz etortzen dek. Irize gustatzen zaik, beti aurrena pala bat eukitzea edo egunaren arabera bat edo beste. Batekin azten hauk eta puskatu arte behakin. Bai. Eta gustoko ez balin badek, ez alde galdatzen edo... Bai. Hombre, lehena guain dala eukinian, adibidez... Lehen urteko mundiala adibidez da hemen bi pala desberdin txaskan, bat frontoi motxako eta bestia frontoi luzeako. Piskat frontoi luzeako pixu gehitxio. Betir hor goitik handa ez dio, gorren beste aldiz eman behar pelotaik da piskat pixu gehitxoko erabilinian. Baina bestela. Azkenian pala bat egin guztua lima behit, bai frontoi motxi Andaluzian ondo ibiliko baiz. 4 eta huts. Frontoitik kanpora atera da pelota eta Imanolek joan behar izan du bila. Ez da egite zote duen aurkitzen edo... Bai, bultaudek hor. Bai. Kasetan beste aletik sartu dek. Claro. Guk ez du ikusi sartzen, baina sartu da bai Imanol. Altadil. Huts. Ondo, hasi daba, bigarren joko hontan. Bai. Atzelariari lagunduz. Eta pelota intentzioz jokatuz. Ni uste da hor bita otatzeko intentzioa zila, da azkenian igual damutu indek eta horregatik juntzako gora. Behan du eman zio pelota atzegi bezala. Altadil lehi desartu da, Urkijo. Imanol, ezker hor maikutu, biparetaren bila, ondo Urkijo. Bai. Pelotak ada jo duen goitik. Goiti bera asko. Hora jokaldia berak, bigarri egin dio Altadilek. Izte geharra hori. Ez, Izte geharra, bai. Ondo Xabi, ondo bildudik. Hortxe du Urkijok. Errebotera doa. Gora. Ezin Imanolek. Pelotak ada ona Urkijok. Bai, ni uste da hor erreboteatzeko igual hobeto zin Imanolek, Ondo jarritako izan da zailako mutilaren aldetik. Ondo jokatutako tanto izan da gainera. Denek hartu dute parte. Aurrelariek gehien bat eta tanto azkenean Urkijok egin du. Sakea Ibargaraik. Imanol. Urkijo. Altadil. Lota ipintzera joan da. Bai, baina oso ondo. Imanol. Urkijo. Hortxedik. Hartzeko esan dio Ibargaraik Urkijori. Hotela Ester. Tanto. Bai. Hiru eta lau ondo Urkijo. Bai, gorrilla pixkate hobete xio. Pixkate baino hobete xio ikuste xillat urdina baino. Bila gaina bai Josuta bai Xabi. Onda ditu ginungo utz asko egin gabe, baino dotorea ditu bilak. Urkijo. Airez berriro
Aurrelari bizkaitarra, Imanolek eutxi. Urkijo. Altadil ezkerrez. Ibargarai. Erra. Ondo Imanol ere. Bai, botela azterrian. Altadil, orantxa dira Ondo pelotan. Josu. Pelota oso txarrak enduzio. Eharra. Ondo Imanol. Orain arteko tantorik onena. Guantxe jokatu die. Pena utxarekin amaitu dela tantoa. Enmatera joan da. Bai, baina, bueno, Xabierrek ondo indik, Hor eskuko pelota zin da. Piskat da asmatu bazin, mina askoiteko aukera zin, da nik uste erabaki hona hartu dik. Ez ondo erte, baina, bueno. Imanol. Arra, Josu. Tanto. Ba, ez gai ondo, Sakatzen. ez gai bate ondo sakatzen ari Imanol, Ba, ez ja pixkat... Zera falta ikusteit. Makalxamar ikusteit. Eta Urkijo berriz gozatzen ari da. Egarra. Eta oso mugan izango zen. Bai, Egira gelditu zaio Xabier. bai, ez egia ba, Nire... Ona bezalako eritu zaiak. Imanol. Egarra hori bai, oso ondo Xabi. Eskumuturrarekin nola bildu Bai. duen pelotari. Erraz. Tanto izango da hori. Bai. Kontuz, Xabier. Oi. Ez da iritsi, baina bigarrena badu eta kontuz ibili dadila hor. Baina Imanol eguaine jokaldi eta ondo indi, baina pixkat, egur pixka faltazako gaur. Besortan. Imanolen pelotaka da. Sakea, 200garrena izango da. 200garren pelotaka da, ona baldin bada behintzat. Ibargarai. Altadil. Txarra. Imanolena iritsi da, ez. Bostetaz zazpi patxal hor eskubiz. Badaki hori baino gehiago egiten eskubiz. Bai. Ezkerpetua izanagatik. Lehen da biziko setean adina tanto egin dituzte Altadilek eta Imanolek. Baina horrekin bakarrik ez dute ezer egingo, 12 iritsi behar dute. Hau bai. Hiru falta egin ditu Ibargaraik. Bai, txarra izate bi errezkan itia geho ja hirugarrena bildurra sartzen zaida. Bilak guaingoare ondo gutxigatik eta ondo ateatako hauen. Baina txarra izaten de, haure pasa, bai. Honei eman intziok, Imanole gordia. Horrek esan dek makalari zela sakatzen lehen eta orain indarra matera joan da. Haitu ingozitxan da. Bai, pelotare bisitu ala ustet, Bain bigarren gozetan ja bukaera alde honetan. Piskat bisitu indek eta hor ateatzeko garaian piskat hori dek, oso ondo Xabi, efektuak inda, patxiberra zio pelota hori. Bote egingo dio Altadili utzi Imanoli. Ondo Imanol guain bai, ondo Josu. Altadil. Seigarren kuadrora jetxita. Ibargarai. Ondo Xabi. Ezin, Bilbotarrak. Hor Josuk ezkerra gine lan asko iten dik. Hori zaizio Josu eutziteko Xabierrei. Bai, pelote guan gehiago ituk gorriak nik uste diat, Orain arte bai bintzat. Ibargaraik sakea efektuarekin. Ondo sartu da Altadil. Beste aukera bat izango du. Hiru indarrak. Horreztu asmatu hainbeste. Ez zitu gai asmatzen. Eta hori, eskerrak ez dion bote handirik egin Imanoli, bestela gainetik pasako zuen. Urkijo. Ezkerra sartu du. Altadil.
Ondo Xabi. Gora. Bai. 9 eta 7. Bai, pelota erosamara zebilek, Erosamara dabil pelota eta... Bana egiteko asmoaz Urdinak. Kanpoa. Bai. Gailegi arrotu du. 2 falta egin ditu Imanolek, 3 Ibargaraik sakez. Bai, da, bila gaina uste diate bigatik irazten zeonian Imanolek eta opari handi jeituko hori guain bezala, Tantua galdu, bestie izaki eman. Ibargarai. Imanol. Ondo Urkijo. Zeka Imanol ezarra iten hor pelota joi. Eharra, Xabi. Nik guen digaritzeko hor. Urkijo. Altadil. Urkijo berriz. Ondo, enpalatzen ari da Zaldiakoa. Eharra, Xabi. Errebotean, ez bederatzina. Bai, asko sobeto ditu. Behaien aukera aprobetxatzen da... Bigarren set honetan berdindu egin dute, baina ez dute berdintza lortu oraindik, beti aurretik Urdinak ibili dira orain arte, Gorriek irauli egin dute markagailua. Bai. Sakez lortutako 3. Lehen esaten aritu gara. 9 eta 7 eta falta indik Imanolek, Nola aldatuan gauza. 3 tanto jarraian egin dituzte Gorriek eta orain gertuago daude 12etik aurkariak baino. Ibargarairen sakea. Manol. Nik guendik. Nola eraman duen pelota hori. Ara, Altail kutsatu eginda, gora bota du. Eta oso maldan gora jarriko zaie partidua, 2 eta 8 galtzen hasten baldin badira. Eta... Bai, da, gero Gorriak, bueno, 2 eta 8 irabazi ezkeo, nik uste diat, behaien burutan sartuko dek 3 eta 8 da aurkari zuzen bat, neko kiliko lautzi. 6 bikote dira, denak denen kontra jokatu behar dute. Eta puntuek erabakiko dute. Aurrera samar geratu zaio Urkijori, eramandu ala ere. Altadil. Ibargarai. Urkijo. Inor ez da horrengoz tantoaren jabe. Imanol. Bai, baina Josu osonda idek. Bai, bai. Buena eta pelota txarra asko ematen. Bote handia eragin dio hor Ibargaraik. Gora. Bai. Amar eta 11. Ematera joan da eta beharga da behera gitzuen pala. Eskua. Eta gora atera zaio. Bai. Ondo jarri dik, atzeak akorrika etorri dik eta gorputza ondo jarrita zin. Horregatik, astindu ziok. Hain ondo. Amaikana egin nahian Urdinak, Imanol. Hobeto sakatu beharko du aurreko eta baino. Baleko atera du. Neiko indikaritze. Gorriak esi dira agintzen. Ibargarai. Altadil. Hori behera bota du Urkijok. Amaikana. Nola aldatzean, Zer gertatu behar ote du hemen. Leno nila zin aukabalak iten bita utzira, ziezkio eta ze, da bitu zaik. Baina, ikusiko dugu, oraindik ere bita utzekoa posible baita. Urkijo, Altadil, eta txarra, gora, bana. Nahi gabe indakua. 12 eta 11, tantoa Urdin, dena hasieran bezalaxe dago. Bai. Eta Gorriak zitu guztuan gobintzat, Ez, damutuko dira. Bai. Bigarren set honen bukaeran gertatutakoaz. Nahi gabe botata izan dek, eskapa egin da.
Baina 11 eta 9 junditu. Bai. Xabierre botadik, bota arestikin, ondo astinutako izan da. Gero Josuk bestia botaik bera, ogora, Bera. obera, Eta azkenekoa nahi gabe egindekoa. eta urdina, jokuz behintzat ez ditu gai, behar jendiak espeo zian ematen behintzat. Gero Ibargaraik ere esango du, berak ateratako sakeetako bat ona izan dela, txartzat eman duela epaileak. Bueno, baina edo, oie ja... Bai, baina, 12 eta 11 bukadutakoan horrelako gauzak. Bata neri joandakoa beste galdu duena, nahi gabe egindeko tantoa, eta epaileak hanka sartu duena ere, pentsatuko du. Lau aukera horietatik bat nahikoa zela irabazteko. Baina hemen azkenian gero banaka egitetuk. Eta bestia 12 dixi, eta 11. Egindeko tantoen zerrendan Urkijo eta Imanol, bosna. Ibargaraik iruditu eta Altadilek oraindik ez du tantorik egiterik izan. Bai, da urdina garnaz hartuko ziren, latz. Garnaz hartuko ziren latz. Bita hautzekin jarri ezkeo... Ez diat esango, baina, bueno, betire... Eta gero esan diatena, duda asko sartu buruan, da horrengo partidua 3 galdu, eta... Horrean burua galdetu, eta gu favoritua galgaituk, eta bako gauzak. Bana, pelota berriarekin ekin diote, 3. setari, Ibargaraik atera du. Zer ikusiketzekak, Altadil. Soinuare beste batikonek, Eman egin behar zaila pelota hori. Urkijo. Altadil. Logotsu aurrelari Nafarra lehen da biziko tanto honetan, Xabierrek ezin, lehen da biziko tanto ekidin, bat eta huts. Eramatea junde ba, jartzea jundek. Gero askotan horietan jartzea junda gora botatzen dek, da hortako hobe, aztintzak hongan inun. Eta Aritz Altadil oso indartsu ikusi dugu, pelota guztietara sartuz, egian Imanol bera estabilera bestetan bezain ondo ikusita edo, Imanolek berak esan da agian. Ikusiko dugu. Zein den baten zein bestearen portaera hemendik aurrera. Imanol. Bere mugan ibiliko zen, baina sartu egin du pala Urkijo, atzera Altadilek. Ondo, Xabi. Hori kanpora. Antzusia mardabil, jokaldi egiterakoan. Bai. Eguan hori gaine, hori eutzitzeko pelotagoan. Eutzi eta jokatzen segi. Arrisku handik ilagartuzik. Bipareta ondo egiten dakien aurrelaria da, baina hori baina aukera hobea beharko du izan. Imanol. Urkijo. Altadil. Aurre hartu dio orain beste aurrelariari. Ibargarai. Ondo, Aritz. Ondo, Aritz. Bieta bat. Ba, erik esan dekena, beha, ire pixka dorre, aurrea eta airia bilatzen, da... Erasokorra, ide jogatzen, oso Aritz. Ba, Imanol ikusi makalantzea, da esan dik, hemen responsabilidadi hartu errazekat, kanpoa. Jode, Imanol. Bai. Haze sakea. Labur xamar geratu zaio. Potea. Horrelakoetan alduena egiten du pelotariak. Baina eskarro armoa ikutuz gure. Pelota beti gora baldin bai joa. Imanoli gertatu zaiona gertatzen da normalean. Falta egin duela sakez. Eta berdindu egin du Ibargaraiden marka. 3 falta egin dituzte sakez. Ez teka, guain... Altadil. Garra, Xabi. Eutsi dio Imanolek. Ibargarai. Ondo, Xavier. Ipareta lehen bai. Dotore. Pelota eta berak zekarren indarra aprobetxatuz. 3. bipareta eginda lortu du Aritz Altadilek. Oso dotore. Jatxidik, gorputza eta gerrilla eta... Jatxidik eta eskumuturak intak. Oso dotore. Baina Imanolek eguain bizpairu pelota aukidi pixka de dominatzen jartzeko eta ez diken palatzen.
Altadil. Ez egiat, ni Altadil oso erasokor ikuste diat. Ez egiat zehose, Imanole etzakon zehose pasa. Eramandu hori ezkerrez. Ibargarai. Altadil. Urkijo. Eskatu arren Urkijo bera sartu da. Altadile berriro bipareta. Hori harrapatu egingo du Josuk. Gurutzatu. Nahikoa ondo Imanol. Oso ondo itxointzio gorre. Barrura orain Altadile. Ondo Xabi. Ere burua lurrera botata. Egarra tantua, Barrura orain Altadilek. Ibargarai. Ezker horma ikututa. Bildu. Efektu handiarekin Altadilek. Ez gara hori. Hortxe du Imanolek. Ibargarai. Kanto luzea. Xabier berriro ezkerrez. Pipareta azkarra orain Altadilek. Eraman Josu. Egarra tantua, Oso ona. Kampoa. Sartu egin da Urkijo, nik uste kampoaz. Bai. Horrez da esmatu Altadilek. Ez. Kampoa. Hori kanpora. Bai. Josu. Bai, zugarrik jotantu izan dek, oso ondo jokatuta. Laurok, 42 pelotaka da, ez da erresa. Baina, izan dekena, Josu sartu dekena bi eskuakin. Kanpora ez, guarda, seguro. Bai. Baina, behare... Askotan erreferentzia galduta. Marra nugote dago eta bazpare. Bai, oidek, ez da gaina lurretik jaiki berritan ezuan. Eta askotan referentzia galtzek. Baina, izugarri jotantu izan dek, Oso ona. Epaileak... Guztita dagoela, esan diote pelotariek eta... Lehortu beharra dagoela. Bai, aidek. Alein egiten. Álvaro jauna. Bai. Hemen errekortziak dituken, hemen o... Lau eta bi. Imanolen sakea. Altadil, Urkijo. Atzera egin behar izan du Xabierrek. Hora. Txarra izan dituko jek. Gero, altura eman berdiok, bestela erori tende pelota. Lehen da biziko seta gorriek irabazi dute 12 eta 7. Urdinek bigarrena tanto bakar batez eta hirugarrenean aurretik dira. Altadil eta Imanol 5 eta 2. Hora. Zain gelditu da eta nik uste ondo itxaron diola, baina... Behera xamarrean hartu du pelota. Eta hirugarrena izango da gorrientzat. Binakako Liga lehen da biziko jardunaldian dugu. Horotara 5 izango dira, gero final aurrekoak iritsiko dira eta ondoren final nagusia. Errebotetik ea... Erraz, ondo. Oso dotore, eraman du. Urkijo. Hora, Xabierrek. Horre, Xabier, hor eskubuturra pixka sartu da nik guan. Kanpotik errez ikusten den, baina gero. Ematea jundek. Baina pixka de altu hartu dik. Sartzea jutendek, sakiak, Ederki pasadu, pasatzeko asmoa zuen, eta horren bila. Bai. Imanol. Ez du batera aprobetxatu. Ez zio egiten. Horain gehiago. Ondo, Xabi. Aza ezkerka da, hau ere hona izan da. Altadil.
Ibargarai, Imanol, gora. Bai, berriro kejadek. Ibargarai ez da isiltzen. Bai, Imanolek esazioa atzeti pasa berri jola. Da ez aurretik. Jo baino lehenu aurretik pasa dezako. Askotan gurutzatu zaiola esan dio epailari eta errena ibiltzeko. Altadil. Eman egin dio Ibargaraik. Ari da pelota berotzen. Urkijo. Imanol. Kanpora. 5-6. Ibargarai 40 kilo galduko zituen, baina txispari galdutu benik, ez zaiak iruditzen. Ez. Lehen baino gehiago da bilkantxan. Eta mesede egin dio. Argaltzeak. Berdinketaren bila. Xabierrek. Zeiar eskatu jo, no ez? Xabierrek, baina nik uste jatoi Xabierren pelota guela, Ja zazpiter diraino etorridek goiti sartzen. Ondan palatu. Bai. Baina hor Xabierrek karreran hartuta sakia ateata gero hor asko hobeto zitzakan. Xabierrek jozu baino. Azken unean utzitako izan da hori. Eraman du gala ere. Ibargaraik oso ondo Altadil. Bai, sustia harrabatu zio Xabierrei. Normalean bikotean Imanolek agindu ohi du. Bai, baina gaur aritzaidek hemen, Altzetik babak atera nahian. Laguna ez du bestetan bezain fin ikusten eta ardura erantzukizuna berak hartu nahi izan du. Altadil. Ibargarai. Xabierre gurrian naidek, Bote egingo dio Urkijori. Ondo berriz. Ezkarrez Altadil. Manol ez da iritsi. Ondo Josu, ondo. Parekatua doa hirugarren seta. Bai. Bitato atzetik oraindik gorriak, baina Baina gorri jan ikuste hasieratik nivel ona mantetzen nahi ditu, urdinak aditu, hilo jetxi. Uteak gorriak partio ona iten nahi ditu, ez ikusgarrina, baina partio ona bilak, Oso ondo, Xabi. Azitzen nahi de pelota da, Imanol baino gehiago edik agintzen. 7 eta 8. Berdinketa nahi dute gorriek. Aurreko aukera alferri galdu dute, oraingoan zer gertatzen den. Zegarra hori. Bote hartzen ari dek, Mikel pelota. Bai. Oso ondo, Xabi, niko indek. Eta txarra jarri. Hortxe eskudiz jotzeko. Altadil, ezker horma ikututa. Eskatu egin dio Imanolek, hori ardien geldituko zaio Urkijori eta txarra, ia denborarik ez, pala eskuz aldatzeko. Baina Imanolek bain ez dikin jokaldi ona, Gaizki ertentzako, da pelota gaizki etorriek eta ala indiktantua. Baina guain biun ikuste jani, biun. Xabier askoz gehiago aidek agintzen, pelota astintzen, askoz gehiago aidek. Hiru hauek egin behar dituztela esan dio Imanolek Altadili, baina Luze. berak utxe egin du hor. Laugarren falta du Imanolek. Eta gaina, sakian arriskatzen bali maua, lau falta egiten aidek, da arriskatu gabe aidek. Jartzea duten aidek. Eman egin dio baina kanpora. Bai, goen arte, dotore ibili ba horre, zabaleko oso ondo bildu eta gaina ematen. Eta zailak zaitu da oso ondo.
Urkijo gaur animoak eman behar dizkio Ibargarairi. Bai, betire veteranuak pixkador. Bai. Kantori aztu bezala eta aurrera begira ezala. Imanolena, guan hori pelota, oso ondo aritze, Urkijo. Urkijo sartu da. Boi izan zio baino. Ezkerrez jarri, Xavier. Imanol. Aurreo, Imanol, aurreo. Goitik Imanolek. Ibargarai, horreztu gozatu. Ez. Eskura. Urkijo. Bai. Ondo, Xavi. Kanto. Erdira jodu pelota horrek ezker horma ikutu eta 9:10. Oain Imanolek eukisik hor, bizpeiru pelota hor seian o zazpilan, behantzako bukatzeko bezala eta ez tekai Imanol. Haure amaikanan txura zekapa, Lehen 7 eta 8 izan diratzetik. 8 eta 9 ere bai, 9 eta 10 ere bai. Baina aspaldi, markagailuan bat egin gabe daude. Urkijo eta Ibargarai. Beharra, Josu. Oso pelota zaila eraman du hor. Eta zer egin du hor haritzek. Ba, noa motel. Bertan zegoen gainera. Ba, Indarrik etzera eman bi paretak. Amarna. Amaikana ez dakigu egingo dute, baina amarna egin dute. Paeta aldea sartzian eku gauan. Piskat, botara hasi bintzat. Ez tanto hitzeko, baina bintzat Xavier ez duazuna jartzeko. Ibargarai. Ondo Urkijo. Aurreko ondo Josu. Ase pelota eman ditun, Ezkerrez Altadil, Urkijo berriro. Altadil, botein hasi nahi dio. Atze pelota eraman duen Xavierrek eta aukera orain Urkijorentzat parekatzeko. Oraindik ez. Bai. Oraindik urdinek egin dute eta tanto Altadilek egin. Txarragoak eman dizkileba, Bai. Bai, bilak, bai Josuk eta Xabik. Hai ditu urdinak, baino, Rikirra bate ikuskizun handik eman gabe. Egun pelota kadara iritsi ez da bakarra oraingo Altadil, baina bakarra falta zaio, beste guztiak hendik gora dabiltza. Tantoak seta emango lioke urdinei, atera du Imanolek, horre areskatu egin du Altadilek, iritsi egingo da, baina aukera orain gorriek izan dezakete. Erki gurutzatu du atzekaldera, eraman Imanole baina golko koltsoira, asmatu du Mikel. Merita hondiko tantua jogatu Josu konta, merita hondiko tantu da. Bai, bi pelota zail eraman eta gero atzean berak hirugarrenean egin. Amaikana egingo ote zuten, aipatu duk eta bai esmatu ere. Baina nork egingo du azkenekoa horrek balio baitu, 12garrenak. Urkijo, Imanolekuts, bigarren seta gorri. Aurrekoa tanto batez erabaki da eta orduan urdinek egin dute 12garrena eta oraingoan berriz gorri entzat izan da, alde horretatik ondo banatuta egon dira. Bai, da, Josu izugarezko meritu eukiz, honen bukaera meintzat, Pelota oso txarrak eman dixik. Urdinak aldageletan sartu dira, gorriak kantxan gelditu bien bitartean, Epaile jaunak minutu pare bat emango dizkie, laugarren seta jokatu aurretik, 49 minutu oraintxe bete dira, 455 pelotak jo dituzte, Imanolek 123, Ibargaraik 109, Urkijok 111, Altadilek 102. Egindakoak,
Urkijok 8 eta 6 galdu ditu. Altairek berriz, egin 4 eta galdu 10. Ibargaraik 3 egin eta 14 galdu eta Imanolek 7 egin eta 14 galdu. Aritz, orain txetorri da, Imanol ere bai. Aurreko setetako jokaldirik ikusgarrienak ikusten ari zarete. Inartzeko zorian. Baina hor ondo indikioz gorputza baterrek sare aldea eta sariak gehatu itendik. Bai, 11 eta 10 bipa eta ondo botaziok, Aritzek. Jorsui da oso defentza hona indik. Bai, botela azterrian da. Astera doa. 4. seta. Imanolek aterako du, beti ere aurreko seta galtzen duenak baitu ateratzeko aukera. Ibargarai. Egarra, testua. Altadil, aurrean geratu da. Ondo Josu. Ederra, Xabierren pelotaka da. Urkijo. Arrebotera iritsu baino lehen, eraman du Imanolek. Arrutik indartsu Urkijok. Bukatzea falta zaio. Altadil, Beharra. Berak. Egarra. Bai. Aukera mordoa izan du Urkijok. Enpalatu ditu. Gehi entzuenak, baina ondo erantzun dio Imanolek atzetik eta tanto azkenean urdin. Bai, Imanolek espabilatu berkoik, Altadil. Zekarra. Eskubiz Imanolek, bipareta egin nahi. Ai, ama, gora. Bai, tanto, aderra. Motore. Ez da hori egiten ikusi duen lehen da biziko aldia izan, bere Bai. eskurik txarrenarekin. Bipareta efektoz altura handia eman da. Bikaina tantoa. Imanol. Txarra egori. Ondo, Imanol. Ertzarekin jodu hor Imanolek. Lehen da biziko tantoa, 4. joko honetan. Gorrientzat. Ibargarai, ostean bote egin eta rebote ingurura joan da. Zabaletik erratzuarrak, ederra pelotaka da. Bai. Bote egingo dio Imanoli. Oso ona. Egarra. Eta lehen aipatu du Mikel, hemen pelota bat utxe egin dik Zabaletik, baina gainerantzekoak Bai. oso ondo gurutzatzen ari duk, Oidek, oso ondo aiuan. Hemen Zabaleko 6-8 pelota eukisik eta gurutzatu da gaina eman ez. Osea, ez sartzea baizik eta oso ondo aiuan. Eta guain guaia hobeto izan dek, ja oso zona izan dek. Eta utzi indikena, ba bueno, nuzonez bat utzeitia alare segin berdik, oso ona ideketa. Ibargarairen sakea. Urkijo. Imanol. Josu oso ondo aidek, Bai. Pelota zaila asko eramanez. Xabierre bai, baina Josu aidek, bai, pelota oso txar. Kanpora.
Ze arriskua duzik Imanolok. Hiru eta bi. Gorriak aurretik orain. Ez da iritsiko. Sakez lortutakoa Ibar Garaik. Oskarren setera iristen baldin badira, antzemango dute alde handia dagoela aterako duten pelota berriarekin. Hau, bola handia hartuta baitago. Kanpora. 5 eta 2. 5 tanto segida, Mikel. Bai. Artekaririk ez dago, baina baraude tirua gorri kantatzen arituko ziren, hobeto jokatzen ari direlako eta buruz animikoki ere nik uste momentu enten hobeto daudela. Eta jokuz da, partido zuban gehiu izan ditu netzako, Bigarren set hori eondek pixka suerte txarra eta 2-3 utz indixi errezkan bukaera alden, baina nik uste diat partido zuban gehiu izaten ari ditu. Bai bakuitza bai aurrian datzian, da bai bikote bezala ere hobeto ditu. Baina, bueno, hauen ez dugu bukatu eta buelta asko egutzia zekak. Imanolen sakea, hotela esterrean, Urkijo. Arriskatera joan da Altadil, txapa gainean orde ezin izan du ipini, txapa bera jo du. Zirte dozart egin dikor, Altadilek. Bai. Zegia, ni, bai, behar lehen esan diuna, lehen hori ikusi oso erasokor. Nik uste dut dala, Imanol ikusten dik oso ondo jozu bain, ze pelota txarra eraman duen. Ondo, Xabi. Urkijo, bildu zabaletik, beste aukera bat Imanolentzat. Altadil. Ibar Garai. Josu zer egiten duen, ondo barrura. Hora. 7 eta 3. Lanian edo Josu oso ondo, pelota txarrak ematen, pelota barroa, veloziadia ematen. Txoak egin gabe, partidua ondile egiten nahi den guzti diat. Ibar Garai. Baina ze pelota eraman duen, Xabier iritsiko da horra. Bai. Hora, Imanolek. 8 eta 3. 5 tantoren aldea dago. Partziala. Bai, 8 eta batekoa. 2 eta huts, hasi baitira irabazten urdinak. Ibar Garairen sakea. Gora, berriz. Garaipena. Gurumak gure guzti jat Imanol, Gero eta gertuago dute eta une hau baliatu behar dute. Bai. Oraintxe dauzkate grogi. Bai. Bai, eta hemen ikuste bigarren gozeteko izan de, suerte txarra eta zera, baina ikusten de azkenen gozeta ja argitar garbi ikuste ditu gorriak gehiago izaten nahi diala mintzat. Ibar Garai. Konfiantza zari da jokatzen. Erratzukoa. Bai, aztindu velozia diamaten nahi zako eta horratzetik agintzen nahi dek. Altadil. Egarra. Barruan sartu du ezkarrez eta tanto izango da. Makal, aidek. Makal, guain geldik, harrapatu zio pelota geldik. Bi tanto falta zaizkie Urkijori eta Ibar Garairi. Askoz gehiago aurkariei. Baina gaurrien kasuan, bi tanto egin ezkero, partidua bere irabaziko dute. Bestek, Oskarren setera jo beharko lukete.
Imanol, nahiko etxita, bai Altadil eta bai bera. Urkijo eta Ibargarai berriz hasita. Hola zituen, ikutzea gaur. Kantoa urdin. Favorito, baina gorriak etorritu lan iteko intentzioa egin da. Burruka iteko intentzioa egin da hor ikusi dek. Imanolen sakea. Urkijo, Altadil. Zegearra. Aritzek ez du eramaterik izan, 11 eta 4 boskarren seta ikustea zaila izango da. Kanto bakarra falta zaile gorriei. Urdinek 8 egin beharko lituzkete jarraian. Eta zaila dirudi kantxan ikusten ari garenaren arabera. Azkenaren bila Ibargarai. Barruan. Bai. 5 eta 11. Ezkerraide sartu da. Ezker horma ikutu du, zabaldu. Eta gutxigatik sartu da. Txapa ikutu gabe. Imanol. Azpiazpitik eta bukaera tristea eman dio partidu triste bati Imanolek. Alas izan dela, bai. Arrazoi dek. Txaloak 4 pilotarientzat, baina Urkijo eta Ibargarairentzat batipat. 11 tanto eginda gelditu dira bigarren setean, baina beste 3etan 12garrena ere eskuratu dute eta 3 eta 1 nagusitu dira. Puntu bakarra lortuta joango dira etxera. Galtzaileak hortxe dituzue Urkijo eta Altadilen datuak, egindakoak aurrelari gorriak 10 izan ditu, galdutakoak 6 eta Altadilek 12 erdia egin du eta 13 galdu. Mikel Ayerbe, urrengo emankizunen arte. Bale ba. Ondo izan eta suerte izan dezazula Gorka Garziarekin, txapelketa jokatzen ari zarete. Ea, azkeneko partiduan ere borrokan ikusten zaituztegun. Ia ba, agon. Eskerrik asko Mikel, eta baita zuei ere, Palazaleok, datorzaren asteetan emanaldi gehiago izango dituzue Bilbako Bizkaia pelotalekutik. Gabon pasa!